Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur ekainak 6 osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, gure ohiko kolaboratzailea den Inigo Larramindi izango dugu, Navarraldetik datorrena. Maiatzaren 18an Astigarragan izan zuten ekitaldiaren inguruko balorazioa egingo digu eta baita abuzturako pentsatuta dituzten bi ekitaldi aurkeztu. Baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1935 Generalitateko presidente konpaniz eta 6 kontseilari espetxeratu zituzten Espainiako epaitegiek. Urte batzuk geroago, 1959an, 1984 eleberria argitaratu zuen George Orwellek. Egun berean, baina 1978an, Bilbon greban zeuden Firestorneko 100 langilek Banco de Bilbao banketxea blokeatu zuten. Eta bukatzeko, 1984an Joseba Elosegik Espainiako Armadaren Museotik frankistek zuten ikurrina berreskuratu zuen. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean, alde batetik Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8etan esan ezinen kontzertua egongo da. Oko Andre Maria plazan izanen da kantu eta hitza Iruñeko udalaren euskarazko musika programaren edizio berriaren egoitza. Sarrera librea izanen da lekuak bete arte. Kontzertuak ostegunetan maiatzaren 16tik ekainaren 20ra izanen dira, 8etan. Euria eginez gero, kontzertua Deskaltzos kaleko erraldoien txokora eramanen da. Ostiralean eta larunbatean baita ere, Erraiak programaren 3. edizioak praktika artistikoen kolektibitatearen eta antolatzeko moduen arteko gurutzaketa jorratzen du. Horretarako ekainaren 7an eta 8an Iruñeko Ziudadelan jarduera kolektiboen dimentsio politiko, afektibo eta ekologikoetan arreta jartzen duen programa publiko bat planteatzen da. Hainbat formaturen bidez, praktika artistikoen eta lanketa kolektiboen programa honek herritarren eta kolektiboen mugimenduak sortu dituzten gaurkotasuneko gaiei buruz arreta piztu nahi du. Horretarako bi egunetan zehar hitzaldiak, topaketak, tailerrak, performantzeak, piknikak, errezitaldiak eta musika programatu dira, herritar guztiei irekiak. Larunbatean Euskaldunon biltokiko eguna ospatuko da Txantrean. Ekainaren 8an larunbata biltokik elkarteko eguna ospatuko da. Aurten 8. bazkide kutxuna izendatuko dute, Itxaro Borda Xatirron. Euskal idazle eta euskaltzaina euskararen alde egin duen eta egiten ari den ibilbide luze eta oparoa eskertzeko. 12 izanen da esker oneko ekitaldia. Eguerdiko 2etan kantu erronda eta eguerdiko 3etan bazkaria. Ondoren, bazkaloste musikatua izanen da Jon, Jaione eta seme alaben eskutik. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian 57 nafarrak emailearen zain daude organoak transplantatzeko. 3500 pertsonak baino gehiagok sinatu dute jada emailearen txartela 5 urtean. Transplanteak 9% igo ziren iaz estatuan. Bizirik dauden emaileen kopurua 24% igo da. Argazki nagusian Intiako teknikariek Azpako finkan zereal laborantzetan egiten dituzten saiakuntzak azaltzen. Titularrean, uzta aparta. Nafarroak 800 tona zereal baino gehiago bil ditzake. Hori koloreko berrietan alde batetik USA proba egokituekin. Ibai López Burlatarraren kasua adibide gisa dugu, ikusmen urritasuna duena. Beste alde batetik DJ eta Afro gaua, San Ferminetan Foruen plazan. Jarraian, Kanobasek Rafael Moneoren obra eta eraikinak erretratatu ditu.
Eskuineko berrietan, batetik Jesus González Mateosen hitzetan, osasun kordoiak ez du ultraeskuina geldiarazi, elikatu baizik. Bestetik, 3.200 osasun arloko langileen karrera profesionalak 11 milioi balioko du. Gainera, gobernuak eta legebiltzarrak demokrazia berroneratzeko plana baztertu dute. Bukatzeko 71 urteko gizon bat hilda Leitzan, gidatzen ari zen traktorea iraulita. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako anbulantzien enpresa publiko berriak 350 langile subrogatuko ditu. Osasun sailak ez du kostua zehazten, garrantzitsuena kalitatea eta eraginkortasuna dira. Argazki nagusian 30 urteko Nora Perez Burlatako Kanku gimnasioan entrenatzen. Titularrean, biolinetik ringera. Nora Perez Malon mariachi biolinista zen eta larun batean Europako kickboxing txapelketa jokatuko du. Eskuineko berrietan, alde batetik, zigarrokin bat taberna batetik kanpo Mendabiako krimenaren gakoa. Beste alde batetik 71 urteko gizon bat hilda Leitzan, traktorearekin iraulita. Azkenik, Javier Narten hitzetan, Iruña bilduren esku egotea salerosketa lizuna da. Goiko berrietan, batetik, Iruñako 480 bizikleta kaletik biltegira. Bestetik, Altsasun, Agur Bourladier alkate ohiari. Bukatzeko, Aimar Oroz Parisko jokoei begira dago. Gara egunkariaren titular nagusian, Nazio Batuen erakundeak ohartarazi du 1 milioi pertsona gosez hil daitezkela Gazan. NBR-en menpeko elikagaien munduko programak eta elikadura eta nekazaritzarako erakundeak atzo ohartarazi zuten 1 milioi pertsona baino gehiago hil daitezkela gozez Gazan datozen hilabeteetan. Argazki nagusian ikasle batzuk unibertsitatera sartzeko azterketan. 17.469 ikasle unibertsitatean sartzeko azterketetan. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ikasleek bat egin zuten atzo Nafarroako ikasleekin eta unibertsitatera sartzeko azterketak hasi zituzten. Ezkerreko berrian, bera taldeko kapitaina den Alba Menendezen hitzetan, denboraldi amaierara heldutasun puntu handiarekin iritsi gara. Beheko albisteetan, alde batetik Ibai Azparrenen erreportaia dugu. Ultren migrazio politikak dagoeneko indarrean daude. Bestetik, Isa Serraren ustetan, gaur egun antifascista izatea eskubideak zabaltzea da, baina baita estatua eraldatzea ere. Berriaren argazki nagusian Notre Dame de Betarram ikastetxea zena. Gaur egun, Beau Rameu izena du. Titularrean Azpez zuzendariak kultura pedofilo batean ziren, betidanik aurrak bortxatu zituztelako Betarramen. Piarnoko eskola katoliko bateko 100 ikasle oik sexu abusuak eta indarkeria salatu dituzte. Euskal Herrian 8 lekukotza bildu ditu Alain Eskerrek. Baina ziur da biktima gehiago direla. Kasuak 1960ko urteetatik 1980koetara artekoak dira. Ezkerreko argazkian Elena Sancho dugu. Honen ustetan ez dago eskuin mutur on bat eta gaizto bat, dena gauza bera da. Eskuineko argazkian Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroa armadako kideekin atzo. Titularrean Netanyahu prest agertu da gerra Libanora edatzeko. Beheko berrietan, alde batetik, azken 12 hilabeteak inoiz neurtu diren beroenak izan dira. Beste alde batetik, babesa adierazi diete greba feministaren harira Azpeitian deklaratu dutenei. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Euskara Bideak Nafarroako euskararen aldaerak dokumentatzen dituen Koldo Artola Kortajarena etnolinguistaren funtsa jaso du. Ana Oio lehendakari ordeak gobernuaren izenean eskertu du ekarpen garrantzitsu hau. Artolak 1970 eta 1980ko hamarkadetan egindako audio grabazioak foru komunitateko euskarazko zenbait hizkeraren azken hiztunen testigantzak biltzen dituena. Eskuineko berrietan, alde batetik 71 urteko gizon bat hilda traktorearekin izandako istripu batean.
Leitzako Arkiskil izeneko eremuan zenbilen landa bide batetik gidatzen ari zen traktorea irauli egin denean. Ambulantziak, helikopteroa eta foruzaingoa bertaratu dira, baina ezin izan dute deus egin gizonaren bizia salbatzeko. Beste alde batetik, Leire San Martinen hitzetan, desira eta kolektibitatea uztartzen dira erraiak jaialdian. Ostiralean eta larunbatean eginen da kolektibitatearen eta antolakuntza moduen inguruan hausnartzeko helburua duen erraiak jaialdia, Iruñeko Ziudadelan. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan gure ohiko kolaboratzailea den Inigo Larraminderekin gaude Navarraldetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, nire arratsaldeon. Ongi, badirudi da bat horrela, eta zen garaia. Gero kesatuko gea, gehiagizko beroarekin, baina oraingoz ongi. Momentuz ongi, bai. Ongi, bai. Bueno, pasaden maiatzaren 18an, Astigarragan egin zenuten ekitaldia, ezta? Eta, zer modu... Bai, balorazioa, horrean ikusten daiko balorazio ona egiten dugula. Gogoratu behar dugu hori, gai ardatza edo gaia izan zela Orreaga 824, bataia horren 1400 urte horrena dela eta ospatzen dugulako, eta hor jaio zelako Iruñeko, gero Nafarroako erresuma izango zena, eta horren inguran, ezta? Aurreko astean, erakusketa bat jarri genuen, Astigarrago kulturgunean, eta zuk esan bezala, 18an, jardun laurden nagusia egin genuen, bertako areto nagusian, hiru ponentziaekin hasieran, eta gero mahai inguru batekin, eta, asmoa zen batez ere, Donosti inguruan, erreferente hori jartzea, honen esan litzateke Donostin bertan, baina horre udalaren jarraren arabera, leku baten edo besten egin daiteke, baina Astigarraga Donosti ondoan dago, iaia Donostiak oso bat, iaia respetu osoz. Eta egia esan da, udalak oso jarrera erakutsi zuen lehenengo momentutik, laguntzeko prest, alde guztietatik. Eta, esan bezala, berez parte hartzaile 60 bat, gehi antolakuntza, guztira, 80 baino gehiago, lagun baino gehiago bildu ginen bertan. Osea, parte hartzaldetik eta pozik, parte hartzaileak islariak eta bar, nik uste ere pozik agertu atera ziela. Eta, horrekin batera, gero Baskaria, nola ez? Gurean beti garrantzitsua izaten da janedanarekin amaitea, ezta? Eta pentsatu bezala atera zen? Pentsatu bezala? Bai, nik esan nuke, beti daukazu zalantza hori, lehenengo aldia da bertan egiten dugula, gainera Astigarragan egin zen, baina bideratu zuzenduta zegoen inguruko jendeari, badia inguruan Hernani, Oiartzun, Errenteria, Donostia bera, badira beste herri handi, eta asmoa zen horien guztien, hori guztiak hor biltzea, eta esateko. Eta alde hortatik, pozik gainera hori antolakuntzan ere, bertako talde pare bat aritu ziren batez ere Donostiako taldea, La Mota izena duena, antolakuntzarekin, baina Errenterian eta Oiartzun inguruan, badago jende mutxo batera antolatzen hasi dena. Eta, barneari begira, modu bat ere bada, barne kohesioa sustatzeko talde gure inguruan dauden talde ezberdinen artean. Orduan alde horretatik, jendearen parte hartzengatik, hitzlarien baloreagatik eta amaitzeko, eta garrantzitsua da, udalaren jarreragatik oso positibo. Asko lagundu duelako, antolakuntzan, bitarteko guztia jarriz, diru aldetik ere lagunduz, eta gainera, pozik atera dira esperientzatik, eta, dirudi asmoa daukatela, datorren urtean, antzeko zer egiteko, baina gainera, aurten egin izan da, epe aldetik apur bat berandu nolabait, eta lare ongi, baina, denboraz egin ezkero, bai aurrekontu aldetik, plangintza aldetik eta bar, zabaltasun edo eskuzabaltasun handiagoa dago, edo malgutasun handia dago gauza guztiak hobet antolatzeko eta bar.
Eta alde horretatik prest daude antzeko zerbait datorren urtean errepikatzeko, baina gainera hori, denboraz eta lasaiago eta bitarteko gehiagorekin antolatuz. Orduan, bueno, alde bat... Zerbait pentsatu duzue, horren urtean? Bai, bueno, lotuta egongo da, printzipioz, orain azalduko dizu egun bigarren proposamenarekin, aurten gai nagusia izan baldin bada, eta bueno, hori ez dugu baztertuko, 824ko gai hau, bueno, hor badaude erian aukera batzuk eta gauzatzen diren heinean komentatu ditugu, ezta? Osea, hildo hori horrekin jarrituko dugu, baina gure asmoa da bigarren hildo bat lantzea eta hori lotuta dago datorren urtearekin, 2025ekin. Izan ere, urte horretan betetzen da 500. Dena da hori, urte horren borobilak, ez da. Baina asko ditugu egia esan da. 500. urte horrena beteko da Nafarroan konkistatu berria zegoen Nafarroa garaian, gaurko Nafarroa garaian, Nafarroa garaian eta Behe Nafarroan apur bat ere. Behe Nafarroan momentu honetan zegoen tirabira batean. 1527 arte, espainolek ez dute alde egiten Baxe Nafarroatik. Orduan, 1512tik, edo batez ere 1522tik, 1527ra, 5 urte horietan, hor gora berak egoten dira, momentu batzuetan, espainolek menpean hartzen dituzte Nafarroa behera, edo gehiena, gero errege Nafarra berreskuratzen dute, hor aurrera eta atzerako mugimenduak egoten dira, eta justu 1525 horretan, momentu horretan, espainolen menpe dago Nafarra bera edo gehiena gutxienez, bale? Orduan, bueno, esparru horretan guztietan, urte horretan gauzatu zen ustezko sorginen kontrako lehenengo prozesu nagusia. Normalean, sorginen Nafarroan, bueno, sorginen nauzia Europa osoan gertatu zen, eta hain zuzen ere, sarraskirik latzenak, hilketa kopuru handienak eta bar, Europa herrialdean egin ziren, gaurko Alemanian bereziki, Sacro Imperio Romano Germaniko zen bada hartan, gaurko Alemania, Austria inguru hortan, Suiza ere. Baina, bueno, Nafarroan horrekin lotuta, bai ezagutzen dugula Zugarramurdiko prozesua, hori bai gutxo bera ezagutzen dugula, ezagunagoa izango da, filmak egin dira eta guzti, baina berez, prozesu hori da prozesu mende bat, matez, luzatu zen prozesu luze baten azken adibidea baino ez. Alegia hor, dakun bezala 1512, 1522, 10 urte horietan gauzatu zen gehien bat Nafarroa garaiko konkista, eta justu horren ondotik, eta ez da kasualitatea, antolatzen da sorginkerien aurkako lehenengo prozesu bat, eta hori ez da inezaguna, Zugarramurdikoa bai ezagutzen dugula, baina hori alde batetik azken prozesua baino ez da, eta gainera hildako eta biktimen aldetik, kopuru azari naiz, ezen prozesurik latzen alabete esateko. Eta ezagunena, hainbat arrazoiengatik eta gehiago ikertu eta gizarteratu delako. Baina esan bezala hori sorginkeraren kontrako prozesu kate hori, hainbat prozesu gertatu ziren 1525 eta 1610, Zugarramurdiko prozesua 1609, 1610 gertatu zen, eta aipatzen ari nahi zen hau da 1525. Osea, ia 85 urte lehenago. Hor badago 85 urteko epe bat, ia mende bat, non sorginkeria da aitzakia, baina finean atzean daguna da gizartaren kontrol bat. Alde batetik, Europa osoan, erlijio gatazkaren ondorioz erantzun gisa, gizartearen kontrol prozesu edo norabide hori gauzatzen ari zelako, eta hemen ere hori ekarri zen, baina gurean gainera badago gehigarri bat, eta da hori, Nafarroa konkiskatu berria zala, hor bazegoen ez horiek erresuma bat, bazegoen herri bat, kultura bat, hizkuntza bat, ohiturak, emakumeak
ziren kultur horien erroa eta zutabea esango nukenik, eta finean mende horretan gauzatu... Emakumeak epaitzen zituzten, ez? Bai, emakumeak zirelako hor finean gertatu zela izan zen gizarte bat, eta batez ere herritar gizarte baten aurkako eraso bat. Alegia hemen askotan aipatzen ditugu edo gehien dakigu goi mailako gizartearen goi mailako klasei buruz, erregeak, nobletar, baina ezin ahaztu, horiek direlako idazkietan agertzen direna, normala da, baina hainbeste agertzen ez bada ere idazkietan horren azpian bazegoen herrixe zabal bat, herri gehiena zen hori, eta hor bazegoen ohiturazko kultura bat. Ohitura bat antolatzeko, hainbat gauzatarako, eguneko kontu guztiak antolatzeko, herriko kontuak erabakitzeko, herriko politika batzaren bitartez egiteko, eta transmisio kultur hori esen idatzita, kultura hori ahoz transmititu zen. Euskal kultura gehien bat duela gutxera arte, gehien bat ahoz transmititu izan da, belaunaldi, eta nortzuk ziren kate horren arduradunak edo kate hori gauzatzen zutena emakumeak. Amak beren seme-alabei, Nafarroan eta Euskal foruetan, finean Euskal Herri osoko foruak erro berbera daukate, eta ezaugarri bat badokatena zen, batez ere alargunen egoera nahiko zainduta zegoela. Helburua zen ondarea, etxea, lurrak, ondarea, familia baten ondarea, ondare horren batasuna zaintzea. Orduan, emakume bat, andere bat alargun gerratzen zenean, ezen eskubiderik gabe gelditu, alegia. Eskubidea zeukan ondare hori kudeatzeko. Horrek ematen zuen indar bat gizartearekiko, arlo politikoan, eta horrek ere tira birazotzen zituen gizartean. Orduan, kontu konplikatua da, ez dut horren azalduko, baina pizkatapa bat ulertze, hori da fizinan horren guztien atzean dagoena, alegia. Hor bat zegoen gizarte bat, ahozko gizarte bat, tradiziozko gizarte bat, bizirik zegoena, eta hor gertatzen dena da, eraso latz bat hori akabatzeko. Gizarte hori kontrolean menpean hartzeko. Eta hor badago, esan bezala, Europako eragin bat, hortik datorrena, erlijio aldetik, hor badago Trentoko prozesua, erreforma, protestanteak, testuinguru hori badago, eta hor gizarte kontrol bat indarrean edo jartzen da. Baina gurean gainera ezin dugu ahaztu hori, erresuma bat da zegoela, konkistatu berria eta hori ere menpean hartu behar zela. Ez horiek gizartea, ez horiek erregeak, erakundeak, herria bera, gizartea bera, eta horren atzean hori da dagoela. Eta, ja amaitzeko, kontua da, 1525an, lehenago baziren prozesu solte batzuk, Nafarroa berean batez ere, baina oso solteak, eta baina momentu hortan lehenengoa gauzatzen da antolatua, gainera ikusten da nola Espainiako enperadorak bidalitako zaindariek bultzatutako prozesua den finean. Eta hori bere goreneko momentu izan zen Auritzen, urte horretako 1525ko ekainaren 19an, okerez banago, hor lau emakume eta gizon bat erre edo orkatu zituzten, ez dakigu zongi, baina Agoitzen, Erronkarin ede eta agian Iruñan baziren beste erailketa batzuk, eta, kopuruak ez dira oso argi, baina 50 hildako inguru edo gote ziren. Eta hori ez dugu apenas ezagutzen. Eta hau gogoratzeko edo... Lehenek eta ben gizarteratzeko, gure asmoa da, edo gure helburua da finean, gure buruari daukagun ez jakintasuna itzela da. Eta hori kasalitatea eta eragina dauka. Orduan, gure buruaz gehiago jakitea, gertakizun nagusi horien inguruan. Eta, kasu horretan, esan bezala, Garramordi ezagutzen dugula, baina ematen dugu dela gauza solte bat, batean hori gertatu zen, eta besteik ez, baina ez da horrela, hori da, esaten den bezala, izotz mendia edo haizeberraren tontorra esaten hori da, ez da, antzeko zerbait, hau da, prozesu luzeago, latzago baten azken puntua baino gehiago, eta abia puntua da, hori, Auritzen gehien bat, beste tokietan ere gertatu zen, baina kontua da Auritzen, badaukagula bizpahiru
ikusleen testigantzak, eta horrek ematen dugu informazio gehiago. Eta, bueno, gainera, hau eta horri zen bertako alkataren proposamenez. Bera jakimia dauka gauza hauekin, eta berak izan zegu, jo, datorren urtean hau betetzen da, ez da apenas ezagutzen, eta, bueno, auritzen gainera interesatzen zaigu, hau bultzatzea. Eta noizko prestatu duzu edo, bueno... Bale, hor, alde batetik, gure asmoa izango litzateke, baina, bueno, ikusiko dugu, hau da, bueno, zirriborroaren zirriborro bat. Asmoa izango litzateke, eta datorren urtean Astigarraga hori proposatzea, horren inguruko zer, baina hori baino lehenago, eta hor da, udarako, orain ja bagoaz uda dator orain, jendea oporrak hartu ditu, eta, bueno, ondo pasan, nola ez. Baina, bueno, horren bueltan, bauzkagu bi proposamen, oso azkar kontatuko ditu, lehenengoa da, aipatu dugun honekin lotutakoa, oso berde dago oraindik, osea, gainetik baino ez dut aipatuko, baina bai data printzipioz, asmoa daukagu egiteko abuztuaren 24an, osea, udaren azken parterako edo, jendeak nahi baldin badu, hor dauka proposamen bat. Asmoa da, egun hori da larun bata, eta asmoa izango litzateke, hori, larun batean, zeo zer egitea, honen inguruan, bai erakusketa bat, gero erabili nahi dugu hori leko ezberdinetara eramateko, da Euskarria horren inguruan gauzak egiteko, auritzen abiatuta, baina esatea Astigarragan datorren urtean, eta aldeen leku guztietan, urtean zehar. Orduan hori, momentu ez dugu gehiago esango, ze oso berde daukagu, baina bai asmoa daukagula gai honen inguruan, abuztuaren 24an auritzen zeo zer egitea. Beti bezala, jendeak interesgarri irudituzkero edo, web horrealdean joango gara informazioa gaurkotzen, eta hor jarriko dugu. Eta ez dakit, abuztuan hemen egoneazkero, luzete zabala salguko dugu, zetasunekin eta hori. Baina, batez ere data, asmoa da horrengoz, hori, abuztuan 24an auritzen. Zorginen prozesu honen inguruan. Ideia da ezain beste, aurrekoetan ez bezala, ezain modua hain akademiko ez egiten. Denai dugu, agian hitzaldi bat, agian ez gehiago, baina agian bat, gure ingurukoa, dantzak, bertsoak, modu ludikoago baten esateko. Baina oso berde dago, batez ere data, abuztuaren 24an, larun bat. Eta gero beste bigarren proposamen bat badaukagu, hori udaren bueltan. Hori da, pizka eta apur bat komplikatuagoa, da urrengo larun baterako. Abuztuak 31, abuztuko azken egunean, larun bata. Hor kontua, agian baten batek ezagutuko du, aipatuzkera, Atapuerka. Nafarroaren historia luzean, gora bera guztiekin, goreneko momentua izan zen Antso Nagusiarekin, 11. mendearen hasieran, eta Antso Nagusia hil zenean bere semei, alabei ez ziren erresumarik eman, baina semei ez, bere jabetzak, bere seme ezberdinen artean banatu ziren, hori bai, seme bat besten gainean egon behar zuena, Gartzia Naiarakoa, bere semea. Kontua da, testuinguru horretan, handik urte batzutara, bere seme bat, Fernando, bere amaren aldetik, Antso Nagusiaren emaztearen aldetik, jasozun Gaztelako konderria, eta gainera eskondu zen Leongo erreginarekin. Eta testuinguru horretan, hau da Juego de Tronos, zaila komplikatzea sartzeko, baina hori da testuinguru. Momentu zehatz baten, urte batzuk lehenago elkarrekin borrokatu ziren beste baten aurka, baina hor tirabera sortu ziren nahien artean, eta bataila edo gudu bat gertatu zen 1054 urteko irailaren batean, eta geratu zen Atapuerka herrian. Atapuerka herria dago Burgosetik oso gertu, osea, hemendik apur bat urrun. Kontua da, historikoki, Nafarroako lurraldetasuna eta, egon diren adierazpenetan eta beti, Antso jakitonarekin ere, beti aipatu izan da Atapuerkako puntu hori Nafarroaren azken muga bezala. Erreferente
momentu batetako horrela utopiko bat bezala baino gehiago, zegoen errealitatea. Baina, herriaren oroimenean, Nafarren oroimenean, esen sekulan hastu, bere historian hori zela Nafarroaren azken muga. Eta ez horiek tira politikoekin edo konkisten aldetik, baizik. Eta hor ere badagoela oinarri kultural bat. Hor esate baterako, Atapuerka ondoan badago Zalduondo izeneko herri, edo Zalduondo izeneko herri bat. Hori Araban bertan, Agurain ondoan, lautan badago beste Zalduondo bat. Euskarazko toponimia hor, euskarazko toponimia desente garatzen da oraindik. Alegia, horre Atapuerkaren erreferente esan bezala gaur simboliko baino gehiago, edo oroimen erreferente bezala batez ere. Historian beti hor egon da nolabait, ezta? Eta, kontua da, esan bezala, nahiko, arazoa da hor dagoela, ia egur zen. Kontua da bertako tipo bat, bizkaitxarra, eta bizi dena, eta, tipo berezia, eta antolatzen ohituta eta. Eta, urritu zitzaigula, eta berak, joan den urtean egin zuen Gartzia Anaiarako errege, bertan hil zen, bataia hortan ez du aipatu, Fernando eta Gartzia Anaien arteko borroka horretan, Gartzia hil zen, era hil zuten, ez dakigu zongi, Naiaran lurperatu zuten, eta horren ondorioz, Fernandok, esatea dago, lur eremu batzuk eskuratu zituen eta gaztelera batu zuen, ezta? Zein da honen garrantzia dela nolabait ordura arte Nafarroa hazkunde prozesua batean egun zela, eta momentu horretatik aurrera, gora bera guztiekin, atzerako prozesu bat abiatzen dela. Gero Bianako printzea aipatu zuen utrinko errauditu, bi alde guztietatik oska egiten diate, hori Bianako printzeak lehel hori erabile zuen, eta momentu hontan hasi zen prozesu hori. Ordura arte, Nafarroa, goreneko egoera baten zegoen, hasten, eta handik aurrera, hatzen da, eta prozesu hori ez da gaur amaitu, ez da oraindik amaitu. Ze hori hasi zen lurraldearekin, erakundeekin, baina horren atzean dago legeak, dago hizkuntza, dago kultura, eta bar. Eta prozesu luze hori gaur euskaraldea egin behar izaten baldin badugu, Nafarroan euskararekin gora bera hauek guztiak baldin baditugu, ezinezkoa badirudi edo zaila badirudi ere, handik dator. Prozesu luze hori horrekin hasi zen, eta hortik dator bere balio simbolikoa. Orduan, bertako tipo batek proposatu zigun, berak joan den urtean egin zuen Gartzia erregari omenaldi txiki bat, eta nahi zion honi jarraipoen bat egiten, eta bere ardurutako zuela bertako antolakuntzaz. Eta, baldintza horietan, ari gara, hasiko gara ja datorren astean zabaltzen, ze asmoa gainera da Aldez Aurretik jendeari Nabarralderen web orrialderen bitartez, esteka baten bitartez, formulario bat beteta, printzipioz Aldez Aurretik prest dagoenaren izena hartzeko. Gero ikusi beharko dugu kupuraren aldetik merezi duen ala ez. Antolakutza... batez ere izango da, gunea izango da bi hitzaldi, bata Iñaki Sagredurena, inguruko Nafar defentsei buruz, eta gero beste hitzaldi bat, Covarrubias Burgos herrian dagoen herri, erdiaroko kutsua daukana eta bada, agian baten egon da, Silos monastegi ondoan, inguru hortan, Burgosen. Eta, izen ez dugu goratzen, baina, errege Torreon edo Dorre, Fernando González esaten zaio, 11. mendeko Dorre horren jabea, etorriko da, pizkat, gaztelarren defentsak eta pizkat azaltzeko, hori da, izango da, nagusi muinoa noet esateko. Norbait lehenago joaten baldin bada, edo asteburua pasatzera, bertan badago batera Atapuerkako induzketak eta norbait agian joan daiteke asteburu osoa pasatzera, hor jarriko dugu ere bertako hotel pare batekin baldintza berezi batzuk adostu ditugu, aukera hori egongo da. Orduan, lehenago joaten denerako, 10etan ideia da, hor badago rodillako gaztelu bat, astarnak. Ustez, hortik atera zen Gartzia Nafarre gaztelua zen momentu horretan, eta hortik atera zen Nafarre erregea batei horretara. Orduan, asmoa da 10etan bizita bat egitea, normala. Eta gero,
hitzaldi horiek izango dira 11etan batez ere hemen Euskal Herritik joaten den jendeara denbora edukitzeko eskakizun nahikoa baldin badago, agian autobus bat prestatuko genezake, baina da eskakizunen arabera. Hori uztaila hasiera arte edo ez dugu zehaztuko, baina aukera hor jarri dugu formularioa eta jendeak eman dezala bere iritzia eta horren arabera uztailan ja zehaztuko dugu gehiago. Baina asmoa izango litzateke hori 11etan bi hitzaldi horiek, gero hori izango litzateke Quintana Paya. Hori da, Atapuerca, Quintana Paya, Ajes, herri ezberdina daude inguru hortan, eta bere ziketla den nagusiak Quintana Paya herrien izango dira, ez Atapuercan, baizik eta Quintana Payan. Hori izango lirateke bi hitzaldiak, gero asmoa da, hor badago beste herri bat ondoan, Ibeas de Juarros, hori euskaratik badator ere, Ibeas, Ibaitik dator, eta Juarros ere badauka, ez dut gogoratzen, baina euskal erroa badauka. Eta hor badago mugarri bat, erdiarokoa, hori Nafarroaren muga adierazten duena. Eta oraindik ere zutik dagoena, orduan asmoa da horren ondoran. Ondoen, ara joatea, ikustea eta apur bat azaltzea, eta gero Quintana Payan bertan bazkaldu. Hor bazkari bat prestatu egongo da, kopuru muga bat dago, 54 esan zidan antolatzaileak, 54 lagun arteko lekua dagoela. Eta gero ja, ondoren, kafe bat adostu du ere bertako kantina batekin, edo Quintana Paya herrian, eta gero horren ondoren emango, joaten direnei, emango zaie diploma dugu batzut, darako zeo zer, egin da ekitaldi xume bat agurro modura, eta txalapartare egongo da, eta hori, eta asmoa da 6etan amaitzea. Batez ere autobusa jarrezkero, autobusa hortan aterako zalako. Kontua da, orain hasiko gara pixkat hori zabaltzen, jendeari emango zaio, oraindik ez izena emateko modu itzian ordainduta eta hori, baizik-eta hori, printzipioz gustatuko litzateke, ze ikusi behar dugu eskakizunen arabera, merezi duen ala ez, baina izena eman duen jendearekin, uztaila zeiran, beha konfirmatuko diegu, egingo den ala ez, autobusaren egingo den ala ez, eta aurrera joarren ezkero, ja ordainketaren kontua eta hori, printzipioz komentatu duguna izan da, bazkaria 25 eurotan, arazoa da, araño joatea, apur bat garestiago ateratzen dela, baina egia da, aukera polita dela, normalean norbere kabuz joateko toki zaila dena, baina hori, gauz antolatu bat izanik eta hitzaldi batzuekin, eta merezi du apur bat ordaintzea, eta printzipioz adostu duguna izango da bazkariako 25 euro, betez ekitaldiak eta 15, toki gasto batzuk badira toki hartzeko, islari apur bat ordaintzeko, eta beste gasto batzuk badira. Eta autobusena, printzipioz Iruñetik, uste pentsatu dugula, 18 printzipioz. Iruñetik, asmoa da izango litzateke, ateratzen bat dira Donostiatik ateratzea, Irurtzun edo Iruñeko jende hartzea, gero Gasteiz ondoan, Gasteizko agian Bilboko norbait joan ezkero norbait hartzeko, eta handik Atapuercara. Eta kontua da hori, dela altzango apur bat zaila, baina, balio historiko bat badauka, eta hori, ja joaten zerela, jardunaldi oso bat egiteko, ekitaldi oso batekin, jende asko joan izan da, bere kabuz, joaten zara gara eta horrez dago inor, eta, horrela, ja modu antolatu batean, hitzaldi batekin, hor bai jasten duzuna bizita, hori da, apur bat ordainduta, baina ikuste eta aukera guna dela, egun berezi bat ezagutzeko, Nafarroaren Euskaldunon azken muga horretan, daukan balio referentziala da hori, azken muga, informazio zehatz guztia, ja ari gara jartzen eta datozen egunetan ja dena egongo da Nafarroaren web horreldiana, norbaitek nahi baldin badu gehiago jakin edo izena eman, Nafarroaren web horreldean dena eukiko du. Primeran, hauek dira zuen bi proposaminak, ez? Hori, udaren bueltarako, orain, ekainean gaude, nik uste pizkana, deno gaudela uda giroan, eta udaz, hemen San Ferminak usaila hor badago, badia, hori, eziak eta ari dea jartzen.
Eta, bueno, denogea pizkat hori, uda antolatzen, zer egiten dugun, eta bar, ezta? Eta, bueno, kasu hontan, gauza asko daude bitartean, San Ferminak, abuztu hasiera, baina udaren amaierako bi plan horiek hor badaude, osea, hemen geratzen da mahai gainean eta gonbidapena luzatzen da edon hori parte hartzeko, noski. Bueno, eta, ja, urrengoetan ikusiko dugu ea nola joan diren. Hori da, orain egia esan da, urrengo dago hori oso konpintzaz edo esaten den bezala, agur bat, da batez ere hori iragarri eta esan dakoa, osea, berriak eta hori bitartean gure web orrialdean egon dira, eta norbait ikusten badu agian interesatu dakiokela, adi egotea web orrialdeara, eta puerkakoa hor badaukagu, baina gauza parabo bat txukundu behar ditugu, baina nahiko ja egin daukagu, eta horitzekoa ez daukagu oraindik, osea, bai dagoela gordin-gordinean, baina, aurrera egiten dugun neurrian, gure web orrialdean hori guztia jakinaraziko dugu eta denon eskura geratuko da. Primeran Inigo, mila esker gurekin berriro. Bale, zuei, eta ondo pasa San Ferminetan, eta gainontzeko udan, eta horrengo arte. Berdin. Bale, mila esker agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, goizean giro argiak jarraipena izango du, naiz eta tarteka erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertu. Arratsaldean bero hodeiak garatuko dira. Baliteke gauean hegoaldean zaparrada bakanen bat botatzea edo trumoi ekaitzak jotzea lekuren batean. Temperatura maksimoak Nafarroa hegoaldean 30 gradutik gora gelditu litezke, eta gainerako lekuetan hortik behera. Kostaldean balio suabeagoak neurtuko dira, eta 22-23 gradu ingurukoak izango dira. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da, eta arratsaldean iparraldetik finkatuko da, eta barnealdean bizi samar ibiliko da. Ostiralean ez egonkortasuna pixka bat handiagoa izango da eta goizetik nabarituko da. Aurreko egunetan baino hodeituago egongo da eta hemenka zaparradaren bat egin dezake. Arratsaldean zaparradak botatzeko probabilitatea handiagoa izango da. Orokorrean zaparrada txikiak, baina baliteke zenbait lekutan trumoitsuak eta zertxobait mardulagoak izatea. Haizea Ebro ibarrean hego-ekialdetik ibiliko da eta arratsaldean oro har iparraldetik finkatuko da eta temperaturan ez da gorabehera handirik izango. Orain parlamentuko galderekin joango gara. Osasunari buruzko osoko bilkura monografikoa egin zuten eta 16 ebazpenetik 10 onartu zituzten eta honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Aurreko astean osasungintzari buruzko pleno monografikoa izan genuen eta beraz aukera ona izan zen gizarteari larritzen zaion gai bat erdigunean jartzeko eta bertan gure proposamenak izan ziren batez ere bideratuta departamentuari etxerako lan batzuk jartzeko nolabait esatearren. Eta gainera garrantzitsua izan zen, goiz batean zehar hitz egin genuen eta eztabaidatu genuen eta etxeko lanak jarri genitun lehendabiziko arretari dagokionez, osasun mentalari buruz, inteligentzia artifizialari buruz, itxaron zerrendai buruz ere baita ere. Eta berez oso positiboki baloratzen dugu pleno monografikoa, gainera Euskal Herria Bilduren proposamenak aurrera atera ziren eta beraz orain dagokiguna da tentu zibiltzea eta adi egotea ea departamentuak hauek betetzen dituen. Ongi dakizuenez, joan den ostiralean osoko bilkura berezi bat egin zen, osasungintzari buruz hitz egiteko, eta gogoratu behar dugu Alderdi Popularrak eskatu zuen, eta agian, ez dakit ikusteko zemotako garrantzia eman zion alderdiak berak, gogoratu dezakegu, alderdi bakoitzak, partido bakoitzak, 3 proposamen ezberdinak aurkeztu altzituela, eta alderdi guztiek kasu honetan bakoitzak 3. Eta kasu honetan Alderdi Popularrak hain zuzen ere ezoiko bilkura hau eskatu zuena bakarrik 2 aurkeztu zituen.
Beraz, esan nahi dut, badirudi behintzat bakarrik bilatzen zutela pixka bat ziria sartzea gobernuari edo pixka bat desestabilizazioa hain berezia den arlo horretan, ezta? Denok badugu sensibilitate berezia une honetan, normalean beti, baina bereziki une honetan osasunaren inguruan oso garrantzitsua delako gure bizitzan, eta horrezagatik nik uste dut guk uste dugu bilatzen zutela hori bakarrik ziria sartzea eta ez benetako eztabaida bat antolatzea parlamentuan, eta argi dago adibide horrekin, ezta, hiru proposamen ezberdinak aukera izatea eta bakarrik bi aurkeztea. Horrexegatik egin zuten ere, erabatu ulergarria dela kontseilariaren beraren haserrea, ezta? Hor, egin batean herri eta bota zigun guztioi gure zorroztasunaren faltagatik, gure seriotasunaren faltagatik. Gure kasu honetan ikuste dut bereziki oposizioaren aldetik, planteatu zuten hainbat neurri, baina bai leporatu ziren zorroztasun falta eta seriotasun falta. Horrexegatik nik uste dut hor, adibide horrekin ikusten dugu zenbotako garrantzia eman zitzaien arlo ezberdinei bereziki eskatu zutenen aldetik, ezta? Euskal Herria Bilduren, esan bezala, Euskal Herria Bilduren hiru proposamenak aurrera atera ziren, eta horrentzat, guretzat edo landu beharko direnak izango lirateke lehendabizi eta behin talka plan bat, batez ere itxaron zerrendak kudeatzeko eta osasun arreta egokia bermatzeko, eta hau finean berme legeak ezartzen duena bete dadin. Guk honekin nahi duguna da irizpide batzuk bermatzea eta erabakitzaileagoa izatea, nolabait esateko. Gero bigarrenik proposatu genuen plan zuzentzaile batzuk eta aurrera ateratzea, antolamenduari buruzkoak, eta hemen osasun politikak, azpiegiturak eta giza baliabideak aztertu eta honen aurrean talka plan bat, plan zuzentzaile bat egitea. Eta azkenik proposatu genuna oinarrizko osasun asistentzia berrantolatzea eta batez ere itxaron zerrenda luzeak dauden horietan auditoretza bat egitea jakiteko non dagoen akatsa eta beraz hori ere lantzeko eta konpontzeko. Hor daude batzuk, aipatu ziren 16 eskaera ezberdinak, onartu ziren 10, alderdi ezberdinen artean, batzutan UPN Bildurekin batera, beste batzutan beste erbinen artean, gu kasu batzutan, beste batzutan ez, pixka dendatik eman zen, ezta? Baina nik uste dut gehienak ez zirela berriak. Gogoratu behar dugu, irailan bertan, legealdi honen hasieran kontseilariak berak plantatuko horietako batzuk mahai gainean zeudela. Irailan etorri zen parlamentura kontseilaria, eta lehenengo agerraldi horretan kontseilariak berak aipatu zituen zeintzuk izango ziren bere jarduera nagusiak legealdi honetarako, ezta? Eta hor, horietako batzuk agertu ziren, eta ez ziren berriak ere, behin eta berriro agertzen ari direlako, bai ohiko bilkuretan, bai batzordeetan, bai galderen bidez, bai agerraldien bidez, beraz ez ziren hein batean behintzat berriak. Eta, zeintzuk dira, bereziki, kontseilariak bera aipatu zuen, hasieran, behar dugu osasun lege berri bat, horretan lan egiten ari dira, gogoratu behar dugu, 19 legealdi horretan zirriborro bat prestatu zela, eta zoritxarrez joan den legealdian ezen garatu, eta egiten ari dena orain kontseilaria bera delako, garai hartako bera delako, Dominguez jauna, berreskuratzen ari da hainbat neurri eta lege berri bat osatzen ari da. Berak aipatu zuen espero duela aurten parlamentura ekartzea, bera suposatzen dugu irailetik aurrera, iraila abendura bitartean tarte horretan ekarriko dela parlamentura hemen eztabaidatzeko, proposamen berriak egiteko, ekarpenak, alderdietatik ekarpenak egin ahal izateko, baina hemen egongo dela.
Hori alde batetik, gero beste aldetik lehenengo arretako estrategia berria. Gogoratu behar dugu ere duela 40 urtekoa dela, beraz, garai hartako gizartea eta oraingoa ez dute zerikusirik, aldaketa sakonak eman dira gizartean eta horrexegatik pentsatzen dugu estrategia berri bat behar dela, ezta? Gaur egungo beharrei erantzuna eman izateko. Gero beste aldetik garraio sanitarioa ere, eta horretarako sortu berri den bidean enpresaren bidez egin ahal izateko. Gero, logikoki eta hain behin eta berriro hitz egiten ari da horri buruz, itxaron zerrenda jaistea, horretarako berak ere aipatu zuen motz eta ertain peko neurriak hartu behar direla, eta gero bereziki pandemia zela eta bereziki osasun buruko hainbat neurri hartu behar dira ere hori biderat. Guretzat, Euskal Herria Bilduk proposatutako neurriak, batez ere izan ziren osasuneko lehen mailako arretaren ebazpen gaitasun hori lantzea eta efizienteagoak izatea bermatzea, espezializate kirurgikoen kolapso hori dagoen arlotan ospitaleko oheak handitzea, hainbeste itxaron zerrenda ez egoteko, baita ere prozesuen larritasuna eta baliogabetzeko gaitasunari lotutako neurriak hartzea. Esan bezala, itxaron zerrendan diena duten espezialitate horietan auditoretza bat egitea, jakiteko non dagoen akatsa eta hori lantzeko, eta bestalde zirkuito integratuak eratzea erabakigarritasun hori bermatzeko. Nik aipatuko nituzke horren barruan sartu baino lehen aurrekari batzuk daudela. Alde batetik kontuan hartu behar ditugu medikoen falta, eta hori ez da gertatzen, zoritxarrez ez da gertatzen bakarrik hemen Nafarroan, baizik nik esango nuke toki guztietan, erkidego guztietan arazo bera dutela gaur honan entorrenean, entzun dut irratian, Euskadi irratian entzuten ere, Osakidetzan izugarrizko arazoak dituztela gai horrekin, gian murrizketak emango direla datozen hilabetetan, edo behintzat, talde zorindiatek alako salaketa aurkeztu dutela, eta gero entzuten duzu ere atzo Teruelen adibide bat jartzarren udaletxeak emozio bat onartu zuen bere gobernuari eskatzeko mediku gehiago. Horrek esan nahi du toki guztietan arazo berbera dugula medikuen falta, eta nik uste dut hori unibertsitatean bertan hasten dela arazo hori, nik uste dut numeros clausus dela eta arazo bat sortu zen bere garaian eta horrekin bukatu behar dela. Hori alde batetik, eta gero ezin dugu ahaztu ere duela, pasa dira 4 urte hasi zenetik pandemia, baina oraindik ere horren ondorioak hainbatean sufritzen edo ari garelako, ezta? Eta horretarako garrantzitsua dira alde batetik denbora, beste aldetik konsensua, eta beste aldetik ere horren inguruko edo sektore guztien implikazioa. Osasungintzarekin lotura duten sektore guztien implikazioa. Bai medikuak, erizainak eta baita ere gestoreak oso garrantzitsua direlako halako arazoaren inguruan, ezta? Eta hori kontuan hartuta zematako neurriak, alde batetik oso garrantzitsua da, lehen aipatu den bezala, lehenengo arretako estrategia berri bat abian jartzea, ara kasu batzutan pazienteak ez bideratzeko, eta gogoratu behar du, alde horretatik, kontseilariak bere esan du, onartezina, gaur egungo zifrak onartezina direlako, berak oso kritikoa da dugun zenbakiekin, eta arlo horretatik oso exigentea berarekin eta bere inguruko jendearekin ere bai, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela zerbait bideratu nahi baldin badugu. Berak zifra bat plantatu zuen bere garaian, jeitsi behar zirela 1000 konsulta hilabetero. Eta berak esaten du konsulta pazienteak ez direlako, kasu batzutan paziente berberak konsulta batzuet ezberdinentzat daudelako, ez da, orduan banandu behar edo bereiztu behar dugu konsulta eta pazienteak.
Hori esan da, alde batetik berak esan zuen ere, jorratu behar ikusi behar direla ohiko jarduerak, beste aldetik kontratatu ahal den neurrian eta ahal denean langile berriak, bai erizainak, bai medikuak, badakigu oso zaila dela, falta dela eta gero aparteko lanaldiak ere luzatzea, eta azken neurri bezala izango litzateke itunpeko zentroekin, pribatu zentroekin pazienteak bideratzea. Horiek izango liratekein batean neurriak 1000 konsulta horiek jeisteko. Hori da helburua, eta egia esateko joan den urrian eta azaroan lortu ziren, gero egia esateko ez zen lortu, kasu batzutan gutxiago eta beste kasu batzutan, beste hilabete batzutan areagatu egin ziren, baina bai joan den ostiralean kontseilariak berak aitortu zuen maiatzaren emaitzak oso onak izango zirela eta horren esperoa gara. Gai librea bezala, hurrengo igandean ditugun Europar Parlamenturako hauteskundeak hartuko dugu gai bezala, eta guretzat parte hartzea garrantzi handia daukaz, dakigun bezala, Nafarroara etortzen diren legeriaren 70% Europatik dator, beraz horretan parte hartzea oso garrantzitsua da guretzako. Euskal Herria Bilduk BNG, Esquerra Republicana eta Aramesen lagunekin bagoaz orain Errepublikak koalizioan, eta guretzat esan bezala parte hartzea ezinbestekoa da. Guretzat Europa militarista baten aurrean bakea defendatzea ezinbestekoa da, burujabetasuna defendatzea goaz, eta aberastasunaren birbanaketa ere. Gainera guretzat, non eskuin muturra orain pilpilean dagoenean eta geroz eta indar edo jartzun gehiago lortzen ari duen, guretzat eskuin muturrari alfombra gorria jartzea bada egin behar ez den zerbait, eta horretan landuko dugu, egingo dut hau berriro, aurriko dugu konte. Guretzat, politikoki arduragabekeria bat da eskuin muturrari alfombra gorria jartzea, zegu nazio antifascista bat gara eta subiranista gara. Beraz, Europara goaz subiranotasuna defendatzera, bakea gerraren aurrean defendatzera eta eskubide murriztatzaileen aurrean gure ahotsa entzun dadin bermatzera. Gu Europan egon nahi dugu, Europan egon gara eta horre egongo gara, hizkuntza, kultura eta eskubide politiko eta sozialak defendatzera. Azpimarratu nahi dut joan den ostegunean, hementxe horretan, Baluarten, funtzionario publiko eta eskuin muturreko taldeek eragindako biktimei aitortza rekonozimendu akto publiko bat egin zela, eta bereziki azpimarratu nahi dut oso positiboa eman dela, bereziki instituzioen aldetik, ezta. Beti esaten da, eta kasu honetan egia da, instituzioak gizartearen atzekaldean joaten garela, eta ere gehiago kasu honetan. Dena den, ekitaldia oso polita izan zen, oso hunkigarria, hor egon ziren lehenengo 12 biktima, horietako 4 parte hartu zuten, esan dut haiek hitz egin zuten, eta benetan beraien testigantzak oso hunkigarriak izan ziren. Guk uste dugu Nafarroako legea balioan jarri behar dugu, izan ditu oztopo asko bidean, gogoratu behar dugu alde batetik bere aurrekaria izan zelako aurrekari bat konstituzionalak bertan bera utzi zuen, Rajoy jaunaren gobernuak errekurso bat jarri ondoren, gero idatzi zen berria eta horrek ere traba batzuk aurkitu bidean, baina zorionez konstituzionalak onartu zuen zegoen bezala. Eta horri esker errekonozimendu hauek lehenengo 12ek aipatu den bezala izan dira, eta espero ezagun hurrengo urteetan kasu gehiago aztertzea, jorratzea eta onartzea, eta halako errekonozimenduak, halako errekonozimenduekin jarraitzea. Kasu askotan eman direlako. Nik uste dut, guk uste dugu, eroaitik uste dugu, merezi izan duela, berandu ailegatu bada ere, merezi izan duela, eta geroan ere jarraitu behar dugula halako prozedurekin.
Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.